Kaixo, Aitor de la Torrenaz eta larun batean, Laudion, drogaren aurkako operazio batean atxilotu ninduten. Ni momentu horretan, redada momentuan, ez nintzen taberna horretan egon. Zer gertatu zen, emaztea gehitu zidadako, joan nintzen, eta heltzelakoan tabernara, ertzaina bat, hasi zen nire golpeka. Eta horrexegatik ni bakarrik izaterakoan berari errespetuan egin nuela, hasi zen ja esaten benga, atxilotu niri. Bueno, gero momentu esposak jartzerakoan, ni bakarrik izan behar zela aurretik jartzea esposak. Zedaka bezoa atzatu, orduan ez nuela atxetik jarriko. Bueno, beraiek esan zuen ezetz, eta horrez bai egon zela pizkatxo bat poltsekeo bat edo edakiz esan. Hortia, eraman zidaten Gasteizera, atxilotuta, eta leporatzen idate erresistentzia eta atentatua esaten da la autoridad. Bueno, eta hau bizitzen ari garena adibidez Laudion, ezin da onartu eta ezin da normalizatu. Orduan behar duguna da beste ertzaintza eredu bat. Eta behar dugu ertzaintza herriaren alde eta ez herriaren kontra.